Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, tipitapa, nondik ibilikote da korrika? Dagoeneko egun batzuk pasa dira hasi zenetik eta bagoaz pixkanaka kilometroak egiten. Gaur, Nafarroa beheak eta Zuberoak hartu dute korrikaren lekukoa. Luzaidetik Donibane Garazirak dute orain korrikalariek eta Donapaleun amaituko dute eguna ondo bidean. Euskarak herriberan etorkizuna duela frogatu zuten atzo euskaltzalek handik ibili baitzen korrika. Tuteran jendetza bildu zuen euskararen aldeko ekimenak. Temperatura hotzak, baina bihotza bero. Pirinioetatik pasada korrika eta zuzenekoak irudi ederrak eskaini dizkigu. Irunberri, Nabaskoze, Burgi, Itzaltzu, Erronkari, Otxagabia... Donostian amaituko da aurtengoa eta sekulako festa ingo dugu. Egonadi sekretetxok kontatzen jungo gara eta... Baina Donostira iritsi aurretik pauso asko daude emateke. Haze eromen zoragarria. Euskal Herriko herririk altuenetik igaro dira lehentxeago. 1032 metroko altueran kokatua, Abaurre gaina da Euskal Herriko herririk altuena. Agian, egunean behin lehiaketan galdetuko dizuete. Beraz, idatzi, Abaurre gaina. Gaur abiatu da egunean behin lehiaketako azken astea, beraz adibili egunero egin eta ea zuen lagunak araitzen dituzuen. Denok dakigu helburua hori dela eta ez saria lortzea. Dudik eta zuen. Eta irabazi, mila esi, eta mila gezi, izan berezi, berezi denak merezi. Mozkortzeko, ez egin zalantza. Gaur, bi begirekin ez dugu nahikoa izango. Bat, korrikara begira, bestea mugikorrari, galdera kondo erantzuteko, eta beste bat errepidean. Gaur hasi da Euskal Herriko itzulia, Hondarribian jokatzen ari den erlojupeko motz eta tekniko batekin. Bi txirrindulariren artean egongo da lehia, Primoz Roglic, Jumbo Visma taldekoa eta Remco Evenepoel, Quick Step taldekoa. Roglic. Justo berdin, Bai. Baina zer, inigo joan zaigu eta oraintzuek hasiko zarete txirrindularitzaren matrakarekin? Aizu, hau egunean behineren ere galdetzen dute. Entzulei laguntza eskatzen ari gara. Bueno, osos gizon bat, tira horrela bada, gora txirrindularitza. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. Hala ere, tristenago, Egunean behin, aste honetan amaituko da. Gaur izango da takateklarik gabeko lehen astelena. Nere bizitzak zentzua galdu du. Bueno, musika pixka jarreta animatuko zea. Bueno, saiatuko naiz. Gaurko egunez jaio zen Muddy Waters Rolling Forken, Mississippin, estatu batutan. Blues modernoaren aita da, eta Chicagoko bluesa bezala ezagutzen denaren ordezkari onenetakoa izan zen, rock and rollaren aintzendarietako eragin handienetako bat izanik, batez ere gitarra elektrikoa jotzeko zuen moduagatik. Jimi Hendrixek esan zuen, Waters izan zela gaztetan atentzio eman eta txundituta utzi zuen lehen gitarra jotzailea. Bestalde, Angus Young, AC/DC taldeko buru eta gitarristak dio, gehien eragin dion musikari izan dela Waters. Chuck Berry musikariari bere lehen kontratua lortzen lagundu ziona Muddy Waters izan zen. Eta Eric Claptonek dio, beti bere eraginen artean dagoela. Muddy Waters hori bai benetako influenzerra eta ez gaur egun ikus ditzakegun batzuk. Ui. My mother's now gonna be the greatest man alive.
But now I'm a man, way past 21. I want you to believe me, baby, I have lots of fun. I'm a man, I spell him. Eta beste musikari bat ere ipatu behar dugu. Gaurko egunez, duela 2 urte zendu zen Luis Eduardo Aute, kantari, margolari eta zinemagilea izan zen. Espainian azken hamarkadetan sortutako kantautore ezagun eta mirietxinetako izan zen Aute. Frankismoaren azkeneko urtetan eman zituen lehen urratsak eta urte luze zaritu zen oholtzetan, beti maitasunari abesten. Alalba bestia izan daiteke bere sormen lanik ezagunenetako bat. Berak esan zuen azkarren sortu zuen kanta izan zitekeela jendeak ura kantatzea nahi baitzuen. Angelo Otaegi eta Juan Paredes Txiki hil zituzten 1975ko iraiaren 27an eta Jose Luis Sánchez Bravo, Ramon García Sanz eta Humberto Baena Frapeko kideak Bartzelonan. Giro horretan sortu zuen Alalba. Que hieren como amenazas, ni sé que sangra la luna al filo de su guadaña. Presiento que tras la noche vendrá la noche más larga. Eta itxialdian, pandemia bete-betean, kantu honen euskarazko bertsio egin zuten Iker Laurobak eta Jon Martinek. Nor kostu dit apirila egitasmoaren 2. kantua izan zen. Jon Martinek itzuli, Iker Laurobak musikatu eta Ane Narbarteren margolan batekin ilustratu. Sekulako talde lana izan zen. Iluna Barrak izena jarri zioten. Entzun. Badatoz iluna barra Enazala zuta zuztu Bihar zoritxarra Iluna barrak Iluna barrak Gaur astelena da eta ez asteazkena, baina musika gehiago aipatu beharko dugu gaurko saioan. Iker Gurrutxagak, gure lankideak, zeinen ederra izango den fest jaialdiaren laburpentxoa egingo digu. Eta Zaporeak proiektuko Elena Ruiz de Azua Oiaregi izango dugu gurean. Egiten duten lan guztiari buruz berri emango digu. Betiko biziena jote dugun galderaren inguruan ere, hariko gara. Erloju biologikoak geratu eta gaztetzea posible izango te da. Eta dagoeneko gurean dugu Juan Ignacio Artxuaga, ze kontatzen digun agozago jaialdiari buruz eta jaso duen sari baten inguruan. Eta korrikaren nondik norakoak kontatuko dizkizuegu. Dagoeneko Arnegi herrian daude. Az gaitezen ba. Bai, hasi gingo gara. Apirilak lauditu eta gaur astelena da. Zuekin Lezon bizi den, baina beste herrietako kilometroak korritzen dituen Amaia Resende Egiluz. Kaixo, gora korrika. Eta beste aldean korrika Tolosatik 2 aldiz pasako dela esan diogunean, pixkat pikatu den gure bigarren aurkezlea. Julen Goikotxorro, egoz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ni Goiuri ez izan handia naiz, dagoeneko entrenatzen abil, badakizue atleta naizela eta.
esan bezala, ongi etorri bigarren kafea. Dagoeneko saioaren 372 da, eta gu hementxe gabiltzizketan, baino WhatsAppean, esan dut, ez? Txatean. Bueno, WhatsAppean norbait baita ere, baina txatean hemen dabiltz galderak egiten adibidez. Orduan, Iñigi denboratxo batez ez dator? Ikusiko duzu, ez dugu dena kontatuko. Gaur, ez da hemen egongo, sentitzen dugu. Gaur idoiak falta? Bai, gaur bai idoia dabila eta bai idoia Sánchez, ez dira gurera etorriko, oso lanpetuta daude eta. Eta ze gehiago galdetzen digute. Sekretu bat kontatu digute. Opa! Igandean Donostian sorpresatxo bat egongo da egunean behinen eskutik. Ze izangote da. Hemen Gorkak dio igandean Donostira, upa korrika... Bueno. Topera hemen, gure entzuleak. Baina astelena da eta asteak ohitura honekin hasi behar dira beti. Beraz guk maite dutekin emango diogu hasiera gaurko saioari. Hemen Gorkak dio 2 dauzkala. Bat, ez dut maite. Maite dut ez bat. Jartzen du sagardotegira etortzen diren pertsonak, bukatu ezala txotx loin... Bukatu daia txotx demoraldia. Txotx demoraldia bukatu daia. Baina, Gorka, horrek ez du balio, ze zuk egintzen unean txotx, ez zinen kejatzen. Egia da. Claro, nik oraindik ez dut egin, beraz, pixka luzatu, bale, pixka bat. Gutxi utzi pixka bat, eta listo. Hori maite dut eza, eta maite duta berazubi auzo elkartea, ze polita elkartea. Gorka, onartzen dizugu maite dut eza, maite duta bota guzulako. Bestela ez dakit. Baina zuen maite dutak zer? Prez daude? Bai. Esan. Noski. Nik maite dut denbora hartzen dudanean gosaria prestatzeko. Horregatik iritsi zara gaur berandu. Ez bargatu. Hombre, ama baitan ez dut gozalduko. Ez dakit. Ez, baina, normalean egia da, astean zehar, ez diola denborarik eskaintzen gosaria lasai eta gustokoa prestatzeko, gustokoa jaten dut, baina, pixka bat korrika eta presaka ibiltzen naiz. Baina badaude egun batzuk, asteburutan batez ere, eta horrelakotan, gosaria prestatzeko denbora hartzen dutena, pasatzen dutela denbora gehiago. Prestatzen, gozaltzen baino. Baina, gustatzen zait delako niretzako momentutxo bat ere, eta nire zaintzarako, autozaintzarako momentu bat, beraz maite dut gosaria, eta gosaria ondo prestatzea. Eta zure maite du da, Julen Goikotxea? Ni gaurkoan pixka bat kirol aldera egingo dut, aipatu dugu sarreran, nola gaur hasi den Euskal Herriko txirrindulari itzulia, munduko txirrindularirik onenak, gure errepietan ikusteko aukera izango dugu aste honetan. Orain gizonezkoak ari dira leian, baina aurten lehenengo aldiz, emakumezkoen itzulia ere egingo da, maiatzaren 13-tik 15-era egingo da, duela Bizpahiru urte uste dut, Donostiako klasikaren emakumezko proba ere egintzela, emakumen proba, baina urtengoan 3 eguneko lasterketa bat izango dute, badakit azken eguneko azken etapa hori nolabait ere Donostia aldean, Gipuzko aldean izango dela, Donostiako klasika horren ordezko modura edo, baina horixe maite dut, gizonezkoek itzuli egiten dute moduan, emakumezkoek ere, naiz eta gizonezko baino egun gutxiago izan oraingoz, espero dezagun, etorkizun batean, guztiak ere parean jartzea, eta gizonezkoen munduko txirrindularik onenak gurean esaten dugu moduan, emakumezkoen onenak ere gurean izatea, eta beraietaz gozatzeko aukera izatea. Nire maite duta da, eta dagoeneko ziur nago ikusi duzuela. Asteburu honetan korrika, elurretan, ibili da, korrikalariak elurretan ibili dira. Eta hor, argazki bat ikusi dut, aitatxo bat, korrikan, furgonetaren atzetik, eta umea aurkotxean eserita, eta korrika, eta aita bultzak, eta umea horre eserita, baino
umeak haze aurpegia. Aurpegian, ez dakit, aserre punto edo deseroso behintzat, ze elurretan zegoen, eta ez zeukan nola estalkirik, eta argazkiak, bueno, txunditu nau, eta argazkiarekin egin dituzten txantxa guztiak, asko gustatu zaizkit, ze ez dakit, sormen handia dago behintzat txio herrian, eta horrelako irudiak politiak dira, eta bueno, momentu honetan ez dira, ez dut uste, lurra ari denik, korrika igarotzen ari den bitartean. Lehentxeago begiratu, derrepide bazterrean ikusten zen apur bat, orain Arnegitik Donibane garazira bidean dira une honetan, bazterrean ikusten zen, baina ez zuen elurrikari, une honetan mintzat. Jarraitu ezatela euriekin edo euririk gabe, eta gu jarraituko dugu maite dutekin, ze gure lehenengo gonbidatua hemen dago, Juan Ignacio Artxoaga gerturatu da gurera, eta maite dute eskatuko diogo. Arratsaldeon, Juan Ignacio? Maite zuide. Zer maite du Juan Ignacio Artxoagak? Bueno, ja, txotxetik segituko deuta sagardot egile. Oso maite dut potoloa eta zintzoa, beraz, eskertzen dizugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Baina Juan Ignacio zator, sagrotegi buruz hitz egitera. Juan Ignacio ilunak argitzera dator, eta hemen badago ilun bat sareetan ikusi duguna behintzat. Tartalo euskalduna da, ala Greziatik ekarritako Polifemo da. Elkarrekin zer ikusirik dute? Homerok Odisean aipatzen du Polifemo, ziklopeen artean ospetsuena da, Poseidonen eta Tosa ninfaren semea. Erraldoi bizardun gisa irudikatzen da, kopetan begi bakarra eta belarri puntazorrotzak dituena. Begi bakarra, bai, tartalo bezala. Artzaia, bai, berriro tartalo bezala. Beraz, tartalo hemen sortua da? Edo kanpotik ekarritakoa? Ez aldaba zegama ingurukoa? Eta kanpotik ekarritakoa balin bada, noiztik? Galdera asko ditugu, eta horregatik gaur, Homeroren Odisea aipatu ordez, Euskaldunen Odisea aipatu nahiko genuke. Horretarako, ilun hauek argitzeko, Juan Ignacio Artxoaga gonbidatu dugu. Sekulako orea da, sari bat jasotzetik baitator. Ahoz-aho jaialdian Euskaldunen Odisea hitzaldian parte hartzeaz gain, saria jaso zuen, eta egian gaur gurera puztuta etorri da. Esan bezala, ongi etorri, Juan Ignacio. Eskerrik asko. Puztuta ez dakit, baina eguna aldatu india zuen. Ai. Eta eguna aldatuta astoratu nazu eta kutuku gabe etorri naiz. Apai. Bai, aginduta gendun kutuku jongon eran Kutuku jongon. Jongon zuire aztu zaizu, bai. Eta gaitzerdi orduan, ez da? Bueno, ja fundamentu gehiagokin ibiltzen gian datorren, Esan deu, ez deula aztu, Juan Ignacio, esango deu, bagenekila gaur Inigo kanpoan zela, eta maitenak ere zintzuela etorri, beraz, urrengorako utzi dugula, eta apropos izan dela. Aitzeki jabat. Baina gaia badaukagu, eta gaia, Euskaldunen Odisea edo hortik tirako dugu behintzat. Bai, oso ondo. Bueno, ni uste noiz baita hemen komentatu izan dugula. Euskaldunon gentilaroko, oain arteko Euskaldunok, gentilaroan bizi izan diala, ez da? Edo kristautasunak tintatutako gentilaro batean. Gentilaro horretan protagonistak gentilak dira. Protagonista positiboak izan nahi dut, jokaera onesgarri guztien eredu, haiek egakusten dute, ondo portatzea zer dan, eta nolabait haiek dira eredu gizakientzat. Bueno, orduan, gure mitologian, gentiliak oso jatorrak dira.
oso jatorrak dira, beti laguntzeko prest daude, lana ez dute asko egiten, oso erresi egiten dutelako, orduan, 5 minutun egiten dituzten ez lana, gero dantzan, festan da ibiltzen dira, baina ez lanak utzi gabe uzten dituztelako, baizik eta azkar bukatzen dituztelako, ezta? Bueno, hori da gure artean dagoena, eta Europan zehar oso toki gutxietan geratzen dena. Zergatik, badakigu gero, kultura horren gainetik indoeuropar herriak eta indoeuropar kulturak eta hizkuntzak etorri zirela, eta indoeuropar kulturatako mitologiak helburu politikora zuzendutako mitologiak dira, ezta? Eta kolonizazio tresna dira, ezta? Indoeuroparren mitologian nun nahi eta beti egiten den gauzetako bada aurreko kulturatako pertsonaiak eta deabruratzea, itxusitzea, gaiztotzea eta bar. Polifemo, itxura guztian arabera, hori da, ezta? Polifemo da aurreko kulturan, aurreko gentilaro horretatik hartutako gentila eta itxusi eta gaiztotutako pertsonai bat. Hori Euskal Herrian oraindikan gentilaroan edo illa bizi garenez, eta gentilak oraindikan guretzat oso pertsonai positiboak direnez, gure mitologian topatzen baldin badugu gentil gaizto bat, edo gaizto eta itxusitutako olako pertsonai bat, pentsa dezakegu hori kanpoan nonbaiten bere kultura zaharrak galdu duen toki batean gaiztotu dutela, itxusitu dutela, eta gero beranduago gure artera etorri dela jada itxusituta eta gaiztotuta, ezta? Horrek ematen digu seinalea. Aizu estrategia bat bada, ez? Kanpoak gaiztotzea eta itxusituta ekartzea eta... Hori da, gaur egun ABC irakurtzea bezala. Euskaldunei buruz ere esaten duten irakurtzen bezala, ez da? Bai, azkenian atzean dagoen oinarrizko impulso hori eta oinarrizko estrategia hori ez da aldatu, Hori ez da aldatu, da horrek mitologian bere ikutua utzi du, baina ez hemen bakarrik, Europa osoko mitologia tanto paditzakezu olako gentilen irudi itxusitu gaiztotuak toki askotan, oso nabarmena da. Eta Agozago jaialdian hortik abiatu zinaten eta horren inguruan aritu zinaten? Bai, pixka bat horretaz hitz egin gendun. Hoi mairen enboskada bat izan zen. Bai. Bai. Sariaren eta kontu guzti horien azatik. Ahozkotasuna esaten da, ez da? Ahozkotasunaren jardunaldiak dira. Eta ni mitologia aztertzen jardun dut, baina, hola, kanpotik ikusita oso gertuko bi mundu irudi balizkere, oso urrutikoak dira. Benetan oso urrutikoak. Esan nahi dut, bere testu inguruan jartzen bazara, ahozkotasuna ez da bakarrik ipuinen inguruko zerbait. Gutzako gaur bai, baina gaur bai gutzako ahozkotasunean ez garelako bizi. Gu idatziaren munduan, da orain audiovisualaren munduan ere bizi gara, baina ahozkotasuna daukagu ipuinen mundura murriztuta bezala, baina hori etzen horla lehenago. Eta adibide bat jarriko dut, boletin ofiziala, nolabait esateko, Joan dan Mendeko 60ko hamarkadan ni umen itzala, balkoira ateratzen itzan, eta tipo bat zegoenan kale kantoian, korneta bat jotzezuna, eta udaletxeko bandoak botatzen zituna, oiuka. Ez dakitze ordenantza atera zala, edo ze debekua jartze zutela, edo denetako hor 5 minutuko boletina irakurtzen zigun. Boletina ere ahozkotasunean sartuta zegoen. Ahozkotasuna zen dena, idatzizkorik ez dagoen garaian, dena da ahozkotasuna, ez da. Alde hortatik ahozkotasuna eta mitologia lotzea, baita ez, lotuta dago garai batean, baina... Esan nahi dut, ipuinen mundu honekin eta bate harremanik ez dudala izan orain arte. Orain jardunaldi hauetan izan da lehen aldia.
eta, bueno, zerbait komentatu zidaten, bai, esan zidaten, bueno, oine polifemo eta olako esplikazioak jakinda, eta jakinda noizbaiteko abezek itxusitutako gentil bat dala eta hori dana, bueno, oain sortzaile moduan, ipuingintzan da bilen jendeak eta, kontxo, hori jakinda, agian beste enfoke bat emango nioke, edo, bueno, horrelako gauzak komentatu zizkiaten, ez da, bueno, interesante izan litekeela, beraientzat ere, bere ala ikustez dien gauza hauen berri izatea, eta, bueno, agian beste modu batean enfokatzeko gero beren sorkuntza, ez da. Bai, guri maik horixe komentatu zigun, zure ikerketetatik edukia sortu dezaketela beraiek ipuinetarako, eta horrek ere balioa duela, eta hori saritu nahi zutela. Edukia baino enfokea agian, ez da? Enfokea gehiago. Beraz, orain tartaloren inguruko ipuinak aldatuko dira? Aldatu egingo dituzte? Ez dugu, en fin, nola esango nuke, beste gai askotan bezala, historia berridatzi nik ez dut ikusten oso interesantea. Oain, sorkuntza egin bai, eta sorkuntza dakigunari egokitu baita ere, ez da? Historia berridatzi ez, tartalo horrela egin zutelako batzuk. Horrela egin zuten batzuk, bueno, jakin dezagun nortzuk egin zuten, eta zergatik bihurtu zen tartalo gaizto, eta leno tartalo gaizto etzala, ez da? Bueno, hau aprobetxatzen dut baita ere, tartalo sartzen da, nola esango nuke, gai orokor batean, Indo-Europarren artean badago gai orokor bat, gero manifestazio oso diferenteak dituenak, tokian tokikoak, eta da, gentilak irudikatzen dute antzineko mundu zaharra. Eta orduan, Indo-Europar mitologian ere, airi esleitze zaie edo halako jakituri bat aspaldidanik dauden jendeak direlako, ezta? Eta Indo-Europarrek etortzen dira, eta ziklo mitologiko horretan, orokor horretan, heroi Indo-Europar batek gentilei lapurtu egiten die jakituria, berak duten jakituria, eta nola pizkorrago izan da, edo malizia handiagoko izan da, ezta? Bueno, hemen daukagu, pixka bat driblin bat eginez, ataunen daukagu San Martin txiki, hori Indo-Europarra da, ustez komentatu genuen, bere garaian, Eskandinaviarrek ekarritakoa, eredu berekoa dalako, eta, baina, karo, hemen ezin dugu gentilak gain maiteak ditugu, ezin dugu lasan gentilei olako tontoak diala, eta zen maltzurkeriz lapurtu dien, da orduan, basa jaunak bihurtu dituzte. Kontatzen danian ez da baina esaten gentilarriko edo gentil zuloko edo gentil baratzako gentilak zinik ez basa jaunak. Bueno, nola bateragarri bihurtzeko batetik San Martin txiki hori eta hain maikia duten, ataunen maikia duten pertsonai hori, baina gentilak ofenditu gabe ere, ez da, basa jaunei lapurtzen die. Baina hori driblina da esaten dudan bezala. Munduko toki guztietan, erroi Indo-Europarrak jugada hori egiten die, edo putada hori egiten die gentilei. Eta itxura guztien arabera, naiz eta ez dagoen hola bertsio bat, erabat borobilduta hori dakarrenik, baina itxura guztien arabera polifemoren kontu hau ziklo horretako beste bat da, eta heroi Indo-Europarrak, Ulises, Ulises zu esaten aurrenekoa zenik, hor bere herri tradiziotik hartuko zuen Homerok, ez da, eta gero Siberuan dauden bertsio oso interesgarri batzuei begiratuta, nik esango nuke hor dagoena dela nola heroi batek lapurtzen dion mendiko hartzantzaren sekretua. Ara? Bai, San Martin txiki garillarena eta errotarena eta zerrarena eta holakoak lapurtzen dituen bezala, hemen badago Siberuko bertsio bat oso interesgarria. Artzaintzaren sekretua esan duzu. Bai, mendiko artzaintza. Hor ere gozen berriz ere testu ingurura. Artzantza esaten dugu, eta esaten dugu, ardiak etxekotu ziren neolitikoan. Duela 7.000 urte edo, ez da? Bai,
autobatikan Indo-Europarrik etzegoen bazterra hauetan, baina gauza bada bi ardi etxekotzea, etxean bi ardi eukitzea, eta beste bada 200 mendian eukitzea. Ez da berdina, ez da gutxigoikan ere. Naiz eta kaleko jendearentzako, bai, ardiak etxekotu. Bai, mendian eukitzeko, besteak beste, behar dezuna batipat. Batetik antzakurra beharko duzu, baina batipat behar dezu txintxarrila. Eta txintxarrila aurrerapen teknologiko bada, bere garaian. Horrek jendea parra egiten du izaten dezunean, txintxarrila da teknologia punta bere garaian. Zu etxian zaudenean ez den jozu 200 ardi etxian sartu. Batez ere neolitiko etxe txabola txiki horietan. Baina txintxarrila baldin badaukazu, 200 ardi bidali ditzakezu mendira, eta urrutitik entzuten dituzu, eta badakizu non dauden, salto batean aietara joateko, edo erilloan korrika hasten badia, txintxarri hotxare, ez da berdina izango, edo otsoa azaldu dalako, edo teknologi oso berria da. Eta nik esango nuke, zatik Siberuko bertsio batean, ageri da nola txintxarria jartzen duen lepoan eroiak. Eta gero alde egiten du handikan, eta nola tartalok txintxarri hotxari segika naiz eta itxututa egon nola segitzen dion, ezta? Gero txintxarria desagertu egiten da, eraztun iztun bat sartzen da tartian, eta hor pixkat desfiguratu egiten da kontua, baina badirudi, nik esango nuke, oinarrian dagoena dela, ziklo oso horretan beste hainbat ejemplutan bezala, maltzurkeri batez, eroi Indo-Europarrak nola lapurtzen dion sekretu bat aspaldidanik dagoelako eta jakituria handia duelako sekretu horren jabe den jentilari. Gustatu hori dela polifemoren atzian azpilan dagoen eskema. Ni polifemori buruz irakurtzen aritu naiz pixka bat, eta elkarrekin lotura txikiak badaude, ez? Eta eraztunarena ere hortxe dago. Bai, eraztunarena, bertsio badago, nik nire idatzietan eta nabarmendu nahi izan dedana, 1875an zerkan delako batek iparraldean bilduzuna. Beraz, Barandiaranek baino 50 urte edo lehenagoa. Eta hartan ikusten da gaina oso traketx. Zati, ipuinek ez daude, ez da librerian erosten dezun txanagorretxun ipuina bezala, dana borobila, bere hasiera, eta bere bukaera, eta dana ondo borobilduta, eta bere koherentziakin, da ipuinak ez dira horrela. Ahozkotasunetik biltzen diren ipuinak oso trakestuta egoten die batzutan. Eta hain zuzen ere trakestuta daudenak die aberatzenak, gero ikerketaren aldetik aikeak usten dizuelako, hemen zehoze bada, hemen zehoze pasada, ez? Edo zerbait galdu da, edo ipuinak erren egiten dunean nonbaitetik horrek ematen dizkizu pistak, ez da? Eta 1875ko bertsio horretan oso ondo ikusten da, esaten du nola tartaron zehara sartzen dan, nola izkutatzen dan, nola akatzen duen aritako bat, ari horren larrua jartzen du gainetik eta txintxarria jartzen du lepoan. Gero, iesi joaten danian larrua heltzen dio eta larrua eskuan dula geratzen da tartalo, eta korrika dijoa gaztea eta tartalo atzetik, itxu. Eta esaten du, ezin zion segi, baina ondo segitzen zion alare. Eta orduan esaten du, eta halako batean, hartuzun eraztun bat, eta botazion, korrika, erioa nahi diela, erioa nahi diela, tartalok botatzen dio eraztun bat gazteari. Tori, aiba! Eta besteak gelditu egiten da, hartzen du, egana erioan, erioan iesi dijo ala gelditzen da, hartzen du eta behatzean sartzen du. Eta orduan hasten da eraztun magikoa, ni hemen esaten. Eta orduan, oain segi zaitzaket, ez da? Eta, gero azkenian ezin du atera, magikoa dalako, eta behatza mozten du, eta behatza eta eraztuna eta guzti putzu batea botatzen du, eta orduan, ni hemen esan ez segitzen dula, txintxarriaren berri ez da esaten, ez da, inun ikusten txintxarrian noiz kentzen duen, ez da? Orduan, badirudi itxura guztia du, hasieran zegoena erraztunaren motibo berri eta zirraragarri hori etorri arte,
hor atzean egongo zena zan, txintxarrien hotxakin nola segitzen ahal zion. Zatik, alegia hori lotzen da nolabait jakituri horrekin ez da. Txintxarri hotxak nola erakusten dizun, ardila nola da hola txintxarri hotxari segika, nola harrapatu urren nola zegoen, putzura bota eta nitozan arte, ez da. Tankera osoa du hori dagoela atzean. Baina bakizu horrelakotan, beti bilatzen dugu, bertsio bat baino gehiago, eta bertsio bakoitzak puzlearen pieza bat bezala, eta inon azaldu ez dana oraindik da, erraztunik gabeko, benetan txintxarriak kendu eta putzuak kenduko zuen, hori falta zaigu nolabait borobiltzeko, baina hain gertu da, kasik, lizentzioi hartu dezakegu, eta esan seguru asko hori dagoela. Hori dala atzean dagoen deformatu eta literatura bilakatu aurretik hauzkotasun mailan zegoen garai horretan eta funtzioa Indo-Europar funtzio kolonizatzaile hori nola ero Indo-Europarrak lapurtzen dizkion gauzak maltzurrago dalako, pizkorragoa dalako lengo gentil zarroiek baino, eskema horretako leyenda bat ote dan hor atzean dagoen bat nahiko garbi ematen du. Beste behin, Juan Ignaziok iluna garritu dizkigu horretara etortzen da eta. Agian noiz baita gertuko da beste idatziren bat edo konturen bat edo nunbait. Beti zabalik egon behar da. Gertatzen da, liburutegin baten azalduko da, zatik mundu hori ja bukatu zen. Egia da. Zan nahi dut horrez daukagu. Erresago zaigu, guendala 200 milioi urteko dinosaurioi buruz zeharkitzea. Folkloreari buruz datu berriak agertzea baino ez da, baina nordak egunen batien. Agertzen badiak hariko iztiguzu. Baina guk magia pixka bat kendu behar diogu momentu honi. Eta honek ez dauka asko mitologiatik, antropologiatik, baina ordularia hor dago eta Juan Ignaziok joan egin behar du. Beraz, agur esan behar diogu. Oso ondo. Agur. Urrengo orako badakigu, etxeko lanak dauzkagu. Eta urrengo orako, mesedez, biler bertan erosi hortxata eta kamaran utzi ez da ustelduko da. Izena nolakoa zen? Kutukut jongon. Kutukut jongon, bale, etzaigu aztuko. Beraz, Kutukut jongon urrengo asterako utziko dugu, eta otutzen zaizkigun galderak apuntatuko ditugu berriro zuri botatzeko. Eskerrik asko, Juan Ignacio. Oso ondo, zuei. Agur. Agur. Ez gaude gure oigo laborategian trasteak hartu furgoneta bete eta bidaiatzeari ekin diogu. Amurriora etorri gara, korrikaren lehenengo pausoen lekuko izatera. Hemen abiatuko da 22. korrika. 3 urte pasa dira azkeneko 21. korrika Gasteizera iritsi zenetik 2019ko apirilaren 14an amaitu zen azkeneko edizioa. Korrikaren ondik norako guztiak ezagutzeko Goiuri ze giro ikusten duzu, jendeari aurpegian ilusioa somatzen zaio. Nik uste hitza hori dela, ez? Hitza hori da, zalantzari gabe. Aterkiekin bai hemen dudatan ikusten ditute batzuk iriki ez iriki horrela dabiltza baino ja dena prest dago, adi jendea.
Furgoneta arrankatu dute. Abai, nik ez dut horten mendik ikusten, zuk bai. Furgoneta arrankatu dute, argiak piztu dituzte, ai! Kaitina jende aurkezlea ere hori ikusten dugu, azken konzentrazio lanetan, haze ardura, hortxari gara ikusten iruditan dagoeneko, furgoneta, 22. korrika badoa, AEK-aren korrika badoa, hitzekin lemapean. Korrika badator, gora Euskal Herria! Unelatzak pasa ditugu. Gertukoekin ezin egon, tartean behin, tamalez, nahi baino lehenago agurtu behar, eraberean jakitun gara, pandemiak errotik ezabatu duela Euskara plazatik, zein askoren bizitzatik. Hori dela eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu, korrikak dakarren Euskararen uholdea berreskuratzea. Beraz, 2 urte zail pasa eta gero, gora Euskara eta gora korrika! Gora bihotzak eta biba zuek! Amurrioko irakasle ontzat, lekukoa eramatea lehenengo kilometro honetan, benetazko ohorea eta saria da. Eta Jaun Andreok, badoaz zoholtzan bera, oituak Amurrion. Korrika da gurea da, korrika da Euskara, korrika da bizia eta korrika da gure herria. Bai, hemen gaude Maritxurekin, bera Palentzian jaioa, baina Barakaldon urte asko daramatza bizitzen, eta ez eta zapurtzen bat urte egiten, 85. Ekitaldirik eta garrantzitsuena, euskalduna batik batzara korrika bezala korrika ez dago, eta korri gara... Bai, gaurko una ikaragarria bai. Nik uste, hasiera baten ez ginara konstiente soinu proan eta benetan ze ekitaldiri eman behar genion hasiera, baina ja lekuko eman digutenian ja ardura puntu bate bai sentiu deu. Azken korrikan, 21. Ore are handiagoa izan nuen, nik eraman nuelako azken metroetan lekukoa, eta ara non, eta 21. amaitu, erabaki behar zen non hasi, erabakia izan zen Amurrion hastea, eta erabaki genuenean nork hartu behar zuen lehenengo lekukoa, irakasleak izatea, eta berriro ere niri tokatu. Pixka bat zubilan egiten duena, 21. korrika eta 22. korrikaren artean, orduan eretzako izan da oso berezia. Berdin da, ezin badozu korrika egin, berdin da, ze korrikak beti ditu 1000 modu zu parte hartzeko eta zu emozionatzeko, ez dakit nola egiten dauen. Da, ituño magoa bezala. Aekan, berretzi nahi dugu gure lanean aurrera egiteko konpromisoa. Hemen ondoan, Tubazek zen eta hainbat lantokitan erakutsi dizkiguten kemen eta duintasun berberez. Lagunok, segidezagun non nahi, Amurrioko euskaltegitik Amikuzeko gau eskoletara, Tafaiako euskaltegitik Zaiakora, Oreretara, edo Trebiñuko eskoletara. Guztiok elkarrekin, gora korrika! Naiz irratia. Ze politia izan zen, Amurrioko korrikako egunura, baiet ziulen. Oso. Nien nintzen egon. Ai, eta triste zaude. Bai. Jo, baina egon. Eta nune ontzinen ba? Lanian. Ni beti lanian. Eta asteburuan lanen ibilizera? Bai. Igandian, bai, pixka bat. Baina bestela, nahiko asteburu lasai aukidat. Egia esan, berez, zeit festea jongo nintzen, baina nintzen jon. Azken momentuko erabaki bat izan zen. Baina, zuek, jontzen zen? Ni ez, niri gertatu zitzaidan, badakizu lasai biltzen gara, lasai, freskura hundiarekin eta konturatzerako, sarrerak amabitu. Guk zozkatu benituen babi. Baina ez dira zuzten parte hartzen. Ez, egia da. Ja, eske hori Hori zer. Ez barkatu, bestela tongo dela esango digute. Ez, baina ez badago galderarik. Zeinaren erantzuna guk badakigun. Ora? Ui, ez dakit ondo esan dute, baina. Baina galdera. Esan nahi dut. Kasu honetan. Zozketa bat. Ez dakit ba, Bueno, berdin du, guk ez dugu parte hartzen. Gauza da. Baina nik benitun, sarrerak. Bueno, gauza da. Etzinela jun, eta gauza da. Ez ginen jun. Eta ez ginen jun, jazta. Baina gure inguruko norbaitu ahi? Bai, noski. Zer egin? Ezagutzen dugu, ezta? Ezagutzen dugu. Eta gure entzulek ere noski. Zein kontra? Iker Gurrutxaga. Iker Gurrutxaga. Hombre, banik Iker Gurrutxaga handik ibiliko zera. Ez dakit, berari galdetu beharko diogu ze mozibilizen? Bai, seguro, gaizkitzele biliko.
ez da gaizki biltzen ez Orion eta ez Oriotik kanpo. Ez da gaizki biltzen eta ondo kontatuko digu gainera. Zalantzari gabe. Esperet. Ba, ea zer dionik errek. Aber, ea hemendik da bilen. Herriarteko loturan eragintzala. Larun batean ospatu zen zeinen ederra izango den jaialdia, Barakaldoko beken, Zetak taldeak antolaturiko festan, 20 musika talde aritu ziren zuzenean 2 eszenatokitan banatuta, eta sarrera guztiak salduta, asko espero zen larun bateko jaialdi horren inguruan. Eguerditik hasi eta gaua ondo sartu bitartean musikaz gaindiko beste hainbat ekintza ere izan ziren, esate baterako, bertako ekoizleekin eta egintzen azoka bat. Bigarren kafean ere banatu genituen sarrerak gure entzuleen artean, oraindik juri uste dut ez dutela, ez? Argazkirik eta horrelakorik bidali sarituek. Ez, pixka eta sarren hau, Bai, tira, zorionez, ezagun gehiago ere genituen inguruan Iker Gurrutxaga lankidea, besteren artean, antxe ibili zen beken, Ikerrek asko daki musikaz, eta bertako taldeen kontzertuen inguruan, eta egun osoan festa nola joan zen jakiteko, kontatzeko, gurera gonbidatu dugu. Arratsaldeon, Iker! Arratsaldeon. Nabari zait arpegian okazu, ez da? Oraindik ere pixka bat badela, ez da? Bai. Goizeko, iritsi nintzen, 11 laurden gutxi, holako zerbait, beken sartu nintzen, inorretzegoenan. Eta hortik, ordu laurdenera, harritzeko izan zen gertatu zenan, Hori, ez dakit, zuek, inoiz izan zarete beken txapelketa nagusian. Ni bertsolari txapelketa nagusian. Bai. Hasierako uholde hori, antzerako zerbait, baina denak pintxoago, hilera estuagoan, eta, denbora pixkat pasa zen, denak barka sartzerako, baina, milaka lagun hasieratik hori datuetako bat. Beraz, akaso, Pello Reparazek jaialdi aurkezterakoan esan zuen, ez? Hau izango zela normaltasunera itzultzeko bide horretan, lehendabiziko jaialdia izango zena, eta akaso gogo hori zen, Iker, hor islatu zena, uholde horretan islatu zena? Zalantzarik gabe. Hor Pellok esan zuen normaltasunarena, eta Alessarduik esan zuen ongi etorri anormalitatera. Esan zuen bere kontzertuaren baitan. Hor biak egon zirelako, ez da? Zer da normala zerrez, egon zen olako hasieran nabaritzen zen denak musukoarekin, ez? Musukoa protagonista izan zen 3 orduz. Esan oraindik ere motorrak berotzen zelako jendea, baina geroz eta lantzi gehiago eskuetan, geroz eta musuko gehiago ahoetan. Hori ere gertatu zen. Bai, nahiko normal joan zela esango dugu, bere mugimendu libriarekin, bakoitzak nahi zuen tokian eseritzen zen, bakoitzak nahi zuen tokian ikusten zuen kontzertua txiki, heldu, gogotsu hasieratik olako fotokol batzuk jarri zituzten, ondo erabiliak izan ziren, asko erabiliak. Ziren. Esango dugu baita ere, xeetasunen baitan ez, artistek tarte hartzen zutela gora igo eta publikoarekin egoteko. Pello Reparaz bera ikusi genuen arratsaldeko izango ziren, 8ak, horrelako zerbait, argazkiak ateratzen jendearekin, hitzik egin gabe, ahotsa zaintzeko, agurtura eta ezin dut hitz egin. Baina ari zen ahotsa zaintzen, ikusi genituen, Lunaki ikusi genuen, hau da, hori nik ez dakit beste jaialditan gertatzen den, niri ez zait egokitu hori ikusterik. Ez da niri ere, enuke esango. Eta musikan, kontzertuekin jarraitu horretik, nik galdera bat egin nahi nizuke, ze entzun nuen azoka ere bazegoela, baina ez ditut azokako argazkiak ikusi. Ze motatako ez dakit artisauak edo gonbidatu zituzen azokara? Bertan zeudenak orokorrean esango dugu, artisauak zirela, ez ikusi genituen, nik ikusi dituen gauzen artean, poltsak, galtzerdiak, ikusi dituen koleteroak, ikusi dituen, alako osagarriak orokorrean, nik ikusi nuenagatik, dozena bat postu edo alako zerbait zen, eta bitxia da argazketan ez ikusi izana, ze fotokol nagusiaren atzak aldean zeuden, eta sarrera pistako armailetarako, Bizkaiarenako edo naizeko holtzako
armailetarako sarbide bakarrearen ondoan zauden. Azokak presentzia garrantzitsua izan zuen, ez zegoen txoko batean baztertuta, ez. Eta bueno, besteak bestean zegoen, Zurine Hidalgoen Raizadas proiektuarekin, eta arekin izketaldi bat ere izan nuen, eta bueno, esate zuen, akaso ez zela saltzeko tokerik onena, baina bai, bere burua ezagutzen emateko, zer egiten zuten, proiektuarekin interesa zutenei, kontatzeko zer egiten zuten, eta alde horretatik, bai egon zen. Mugimendu egon zen, azokaren bueltan mugimendu egon zen, hori esan daiteke. Gero ekonomikoki, ez ditzen sartu hor, badakigu egoera horietako azokak ez direla azoka normalak nola baitere, eta valorazioak beroan egiten dituztenean hor, batzuk berotu egiten dira. Durangoko azokan gertatu zen bezala batzuekin, eta gauza normalak dira. Bueno, azoka beti ez dela saltzeko toki izaten, baizik eta erakustekoa ere izaten dela. Iker, egitarauaren sartuta, kontzertuetan pixka murgiltzen hasita, bazirudien, karteleko izenak irakurrita, xoa beti gasi ezene kantak, txikien entzako, akaso horrelakoetan askotan egiten den joera da, plater nagusiak amaierara arkutzi, baina uste dut, festa bastante lehenago lertu zela, ezta? Bai. Amabiak eta laurdenean ja, festa lertu. Bai. Bueno, esango dugu, enekantak amabietan hasi zela, amabiak baino lehentxeako esango nuke hasi zela, zeri nahiko puntual joan nintzen, eta ordurako ja dantzan ari ziren umedenak. Hortaz, uste dut berandu iritsi nintzela, haiek goiz hasi zirelako. Baina gero, Entor Sarmentoren kontzertuaren zain, asko eta asko ziren. 11etan sartu ziren asko, lehen lerroan ja lurren eserita. Ez dela, zai zeuden. Asko, beste erabateko joera izaten dugu, ez? Bitartean trago bat hartuko dugu, hori. Baina, han, betetzen joan ze pixkanaka, egia da, hori, gero, Pello Reparazio berak ere barkamen eskatu zuen, sarreran eta izandako gora berengatik, ez? Sartzerakoan, uste baino denbora gehiago behar izan zuelako jendeak, ETS ikusi gabe geratu zenik bada, Maren ikusi gabe geratu zenik bada, ezin izan zutelako, baina autobusetan iritsitakoak eta sartze joan ziren bezala, tragoak bigarren gauza bat izan ziren, ez zen egon zuzen amega taberara guazen edo orokorrean, denak pista betetzen joan ziren, eta horregatik, zesango nuke. Dukieraren laurdena, baino gehiago, erena edo betetzen minutu gutxian, eta kontzertu bukatzerako desente gehiago betezen, eta nola erantzun zuen publikoak lehenengo unetik. Ni horrekin geratzen naiz. Horregatik lertu, hor ja, gero gotezen mugimendua oso bitxia zen, eboltza batetik bestera, pin, ez zeuden enfrentatuak baizik eta zeuden, bananduta, eta esako dugu Lasalben eguna zela, ze argitsua zen oso holtza, eta gotezinen naizeko holtzara, eta gaua zen, ilun, bai, kuadernoarekin joan nintzen ni, apuntak hartzeko, eta linterna piztu behar izaten nuen, ongi idatzi alizateko, eta karo, jainak arraro begiratzen zidan. Hau ze kristotan ari da hemen, ez? Baina, bueno, bai, eta hor ja, festak ez zuen etenik izan, batetik bestera, baina, ordu batean izan zen gutxi gora hasi zela, petazeta, zertzen, hori. Bai, goizeko lauak. Lasai eskizatitezke edozen euskareko diskotekatan. Eta nola betezen zuen holtza. Emakume bakarra izan da. Eta holtza puska hori bete egin behar da gero. Ostras, ni harrituta geratu ditzen eta oso atsegin eraman nuen horrekin adibidez. Hoi, Las Vegaseko kasinotan bezala, ez? Nola dena ilun dagoen eta erlojurik ezagoen ez dakizu ze ordudan. Hemen, nola ilun eta giro apartarekin, izan ziteke. Nik egizan, jarraitzen ditun Zeideko sare sozialetan, baita nire inguruko jendea juntzena eta ikusten ditun denbora guztian Instagramen bideoak, eta esaten nun benetan, nien egon, buelta bat ematen lagunekin, lasai, aprobetxatzen eguzkia teatze bazen noiz bai edo, aprobetxatzen saiatzen, eta batean ikusten ditun bideoiek eta esaten zen nahi, baina ematen du errealitate paralelo bat
guztiz, zezan, ba hori, juerga, ondo pasatze, musika, topera, jendea, pospozik, eta matezun, ba hori, ba, goizeko lauak, edo zen kontzertu edo diskoteketan, eta egia esan hori, nik behintzat, bai ikusi nula, saretan eta ikusi nuen. Eta nik gehituko diot horri, bueno, jendeak edan eta hori dena, bueno, festagiroko gauzak bazirela, baina ez nuela ikusi, ez inor pasata, ez horrelako irudirik zero. Akaso izan ziteken baita ere, jendeak esatu zen gauzetako bat, ez, eta gero hori ere papelok aitortu zen, ba, 3 ordu laurden pasa zituztela trago bat hartzeko hilara luzako, zirela eta bat eta beste, eta parkineoa etzen hain beste egon. Ze momentu batean irten igemirri izan nuen parkinera, tetzen parkineo gehiagi. Hori ere, esan behar dugu. Beste, ez, beken bertan, adibidez, egon nintzenean, David Guetta ikusten bere garaian, han zegoen parkineoa, etzen normala. Etzen normala, esan nahi dut, ura etzen normala. Arritu, bueno, ez dut esango, baina aukera zabala zegoela esango dugu, nahi zuenerako han, eta oraingo honetan berriz, horrelakorik ez dut ikusi, ez duen ikusi, eta, begira, gutxiago edan da, eta horrelako gauzak, jendeak festa egiten ere, jakin badakiela geratu zer, eta musikarekin nahikoa gozatu zuela jendeak, hori nabarmentzeko gauzen artean. Iker, eta eskaintza musikal horren inguruan, egun osoan ikusitakotik, zer azpimarratuko zenuke, edo zer arreta dituzizun zerbait izan zen? Bai, bueno, aipatu dudan hasiera horretan ETS-enarekin oso arretu geratu nintzen, gero suak zenbat jende bildu zuen la salbeko goltzan ere, deigarria suertatu zitzaidan, horren arira, momentu berezietako bat sortu zen Maria Arnal eta Marcel Bagesen kontzertuan, karo, inork ez ziduen ezagutzen ia. Antzegoen publikoak akaso ez ezagunak zituen, eta aipatu genuen hori Pellorekin, berarekin aldez aurretik 300 lagun edo izango ginen Bizkaiarenan hasieran, kontzertuaren hasieran. Eta Maria Arnal bere edertasun guztiarekin holtzaren erdian eta kapela abesten, bazirudien zuri abesten ari zela. Eta hori ilusuzko momentuetako bat izan zen. Gero hortik aurrera festa zen. Esan dut, gatibo guztia lehertu zuen, hankaz gora jarri zuen, ezpalakek horri jarraipena eman zion, Iseoren kontzertuan niretzako ere izan zen nahiko magikoa. Bueno, Tanxu Geirasera aipatu behar, Tanxu Geirasena niretzako, ni lanean ari nintzen horretan, idazten ari nintzen eguerdiko, bueno, lehendabiziko girokronika, ezta? Eta, bueno, jendea bero zegoen, baina etzen saltoka, zegoen txundituta, batez ere. Eta harritu ninduen, haien kasuan, nik espero nalako folk modernizatu hau, ez? Kalakan ekartze zidan gogora askotan, baina fusio flamenkoa, dub musika, horrako gauzak ere egin zituzten, eta, bueno, harrituta. Eta gero, bueno, zer esan zetak etorri zenean, zetak etorri zen. Nik uste dut gehiengoak, argi zuela ura zela beren kontzertua, baina Iseo, pentsa, segidan izan zen gatibu Iseo eta zetak, holtza berean. Hor egon zen giroa, deskriba zineia, eta zetaken, pello gainera jendartean sartu, hor ere, pentsa, errespetuzko kontua zer den, esan zuen, batzuk pixket ezkerrera, beste pixket eskuinera, eta utzi pasillo bat hor erditik. Etzen egon, paper, ez. Errez iritsi zen, ez zuen zailtasunik izan, eta, momentu unkigarriak eta egon ziren, eta jendeak dantzan, eta saltoka, eta zorekin, azken errematea esango dugu, ez, nola bitere, baina. Zerbait aipatzekotan eretzako izan ziren hori, suak zema jende bildu zuen harrigarri egin zitzaidala, Iseoren maila sekulako izan zela, eta zetaken une hori, izango dela, ez, betiko oroitzea, ez, esaten du, nik uste dut asko korrituko dutela betiko momentu hori. Iker, eskerrik asko, kontatzagatik bizi izan zenuena, utziko zaitugu deskantzatzen lasai asko. Pianoa. Zure etxe dotore horretan, sofa eta pianoarekin, eta tximeneare ikusten dut badaukazula, beraz. Gaur pizteko garaia, itzalita dago oraindik. Eskerrik asko, Iker. Horren arte. Like an ulcer. We got a thing going on in the dance floor. Vampire rise in the dark of the night. Oh, we got our hearts in the hands of the music. You got your teeth on my neck like an. Look me in the eye. Not gonna leave
Eta ez dakit Iker Gurrutxagak sentituko du gaur egian ez dakit bizitzako urteak galdu dituela ajearen ondorioz, baino bizitzako urte gehiago nahi balin badituzue, edo zuen bizitza luzatu nahi balin baduzue, uste Julen Goikoetxeak sekreturen bat kontatuko digula hori lortzeko. Baina pixka bat itxaron beharko duzue, hori entzuteko. Nobody leaves and you're just a liar. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. There's no time for us. There's no place for us. What is this thing that builds our dreams, yet slips away from us? Julen, zer da kontu hau? Gehiago bizi, betirako bizi, gaur oso mistiko etorri zara? Bai, bueno, onuntzan etorrela, trenean Tolosaren bidean etorrela, hortxe mugikorrarekin Twitter sare sozialean bueltakan emilen, eta ari bat ikusi dut. Ara? Eta ariak arreta deitu dit, pixka bat hortik zijoalako, ez? Galdera hori botatzen zuten amu bezala, nor nahi luke betirako bizi edo horrelako itzezitzen ez gogoratzen nola zen galdera, baina hortik zioan. Eta arreta deitu dit, eta arian sartu naiz, eta nola baitere kontakizun, bai, oinarri zientifikoekin, eta egiten zuen kontakizun kronologikoki ere nola gure bizi itxaropena luzatzen doan urteek aurrera eginala, garapena, aurrerapen zientifikoak, eta guzti horiek aipatzen zituen, eta jada, ez dakit, lehen beti esaten da ez, ondo bizitzea dela gakoa, baina batzuk ondo bizitzea eta luze bizitzea kaso nastu egiten dituzte, ez? Kontua ez da zenbat bizitzea edo eun urtea garrapatu bai, baina nola, ez? Galdera, baina jada hau haratago doa. Hemen aipatzen diren bat kontu haratago doaz. Hemen ja kontua da, zartzeari utzi eta berriz ere gaztetzea. Epa. Hori da, aipatzen dena, ez nola bizi baizik, eta ez gaztea berriz ere gaztetu, eta hortik, hurrengo urratsa bezala, iezkortasuna edo... Esan barron, Amaia gazten zen balin badugu saskara itzuliko da. Nola ikusten duzu kontua, Goiuri? Ez zaitut oso konbentzituta ikusten, Ez, pentsatzen ari nintzen, ez dakit, aukera edukita ez, esaten badidazu betirako bizi, sentitzen dut barrenean sekulako bertigoa. Bai. Nik deskubritu non Twilight filmak ikusten. Bai. Robert Pattinson eta Kristen Stewart. Bueno, hor, bago momentu bat esaten diola, tipo, ezakitzen bat 1000 aldiz graduatu naiz ja. Ta momentu horretan esan nik. Claro, eske betirako bizi berroa zea, ze aspermena. Pertsonaia horrek testu inguru pixka bat emategatik. Pertsonaia horrek 17 urte zeuzkan urtero. Baina 180. Hori da kontua, ez? Gaztetu bai, baina horrek dakarren guztiarekin. Hori da. Jodezagun pertsona batek, 80 urtetik 15 urtera egin nahi lukeela. Baina, 15 urte izatea, 80 urteko esperientziarekin hori ez da posible. Hemen, guztia hartzen duzu, edo pak guztia hartu behar duzu, ez da? Hori da. Bestela pentsa gure Kontxita Beitia eta Marimi Ugalde, orain 81 urterekin, eta orain duten jakinduria guzti hori hartu, eta 15 urteko gorputz batean sartu. Ezin ezkoa da, ez da kabitzen. Ez da kabitzen.
Hala ere, gure bizi itxaropena, gure arbasoena baino luzeagoa da eta hori eskartzekoa da. Dudarik gabe. Gero aipatuko dugu datua, baina duela 100 urte. Hoi da. 30-35 urte bitartean zegoen, bizi itxaropena, eta mende bat pasa ostean, bataz beste 70 urte jotzen da, eta herrialde garatuetan 80 bueltan ere jartzen da. Beraz, gaur ikusi, urteren aldean, kasi bikoiztu eta are gehiago. Eta hemendik 100 urtetara izango da, duela mende bat, baino, oain inbada bikoiztu, gutxe gora bera, esan demagun bikoiztu, hirukoiztu egingo da. Ez? Ze mende batean bikoiztu inbada, hirukorregela horrekin, aiama zebeldurra, Gauza asko izan behar dituzu egiteko bizitza honetan, 140 urte bizitza ez aspertzeko. Bai. Bueno, egia da, denbora gehiago ukiko dezunez, igual patxera gehiokin bizizeala. Ez? Bueno, lehen Carpe Diemaren kulturak pixkatago bihatzen zaitu. Bazkal orduan aipatu dugu korrikan lekukoa 84 urteko pertsona batek eraman duela. Agian korrikaren ezagit 56. edizioan marka hori hautsiko dugu. Barkatu, eske korrika dela eta korrika ez dela bat dena horrekin erlazionatzen dut, sentitzen dut. I'm bleeding my cold little heart. Baina kontatu Julen, zer irakorri duzu? Bueno, aipatu bezala Twitter sare sozialean ikusitako ari bat izan da, jarraian landuko dugun gaiaren sugarra. Nork nahi du betiko bizi? Galdera egiten zuen ari horrek. Eta 10 txioz osaturiko ari bat egin du Juan Ignacio Pérez Iglesias, biologoak eta Euskal Herriko Unibertsitateko errektore izanak. Bizi itxaropena luzatzea izan da azken urte luzeetako helburua. Bada orain, badirudi zartze prozesu hori geldiaraztea eta gazteagotzen hastea direla hainbaten helburuak. Gazterik hiltzea gauza tristea da, zalantzarik gabe. Bai. Baina betiko bizitzeko aukera parean jarrita, zenbatek emango luke baiezkoa? Did you ever notice I've been ashamed? Orain gutxi aipatu dugun moduan, duela 100 urte, gizakion bizi itxaropena 30-35 urte bitartekoa zen. Ordutik ona, zientziaren eta medikuntzaren garapenaren arrakastak bizi itxaropen hori bikoizte ahalbidetu du. Bataz beste 70 urtekoa da gaur egun, baina herrialde garatu askotan, gure barne, 80 urteren bueltan ere badabil. Medikuntzaren garapen etengabe horrek bere bidea egiten jarraituko du, eta horri esker, bizi itxaropenak luzatzeko joerari utziko dio aurrerantzean ere, ez dakigu Amaia, bazuk aipatu duzun bezala, proportzionalki joango den, eta nola izango diren gauzak. Baina aipatu duguna, zartzearekin, eta ondo zartzearekin bakarrik konformatuko gara? Agian batzuk bai, baina beste asko ez. Dirudi ez. Tira, datuak ematen jarraituko dugu. Pérez Iglesiasek bere txioari horretan aipatzen duenaren arabera, erloju biologikoak gelditu nahi du, hori da helburua. Zahartzea geldiarazi eta horrekin gutxi ez, eta fisikoki gazte itxura berreskuratu nahi dugu. Beraz, betiko bizitza baino badirudi helburua betiko gaztetasuna lortzea dela. Tiranik esango nioke Pérez Iglesiasi gaztetzaren kontu hau ez dela berria emakume ontzat behintzat, Hori saltzen digutela behin eta berriz, eta horretarako kremak eta potinjak eta horrelako ez dakit ukenduak saltzen dizkigutela, ez zahartzeko ezin baitugu ez dakit zahartzaroaren ezaguarririk ikusi aurpegian. I should have worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the... Baina badago hor kontzeptu bat ondo azaldu behar duzuna, ze Amaiak eta nik oraindik ez dugu ulertu. Eta Biohacking da. Biohacking. Biologiaz jakitea. Wow. Barkatu. Amen. Amen. Gogorago, Juri, estelen baterako, Ez da hori beraz. Ez hori bakarrik ez behintzat.
Nik ere gaur ezagutu dute. Estatu Batuetan, biojakin delako kontzeptu hau, kirol tendentzia modura hartzen da, eta gazteago sentitzeko gorputza eraldatzea du xede, edo helburu. Aldizkako baraua, haragi gutxiago jatea, eta intentsitate altuko tarteen prestakuntza edo hit prestakuntza bezala ezagutzen dena dira, biojakin hau praktikatzen dutenek jarraitzen dituzten oinarrietako batzuk. Jarduera horiek, odoleko lipidoen maila hobetzea, presio arteriala murriztea eta loaren kalitatea hobetzea dakarte, beraiek esaten dutenaren arabera. Trondheimeko unibertsitateak 5 urtean zehar ikerketa bat egin du, bataz beste, 62 urteko adina zuten, 1567 pertsonak egindako ariketa fisiko aztertu dute. Eta beraien ondorioen arabera, hit prestakuntza egiten zutenen datuak, hobeak ziren, bestelako ariketa egiten zutenena baino. Amen. Aipatu dugu biojakin tendentzia edo korronte hori edo zer den. Eta hemendik aurrera Juan Ignacio Pérez Iglesiasen txioari horretara itzuliz, hemen jada nolabait ere datu zientifikoekin sartzen da. Turriopsis dorni hidrozoaren inguruan hitz egiten du. Turriopsis dorni hori itxastar ornogabe txiki bat da, eta beronen biologian egon daiteke hilezkortasunerako gakoa. Ojo! Erne. Topatu dugu? Hemen txezean? Nola ez da ikusi hain arte? Hidrozo hauek 2 bizitzaldi dituzte. Gaztaroan polipoarena eta helduak direnean marmokarena. Garapena bukatutakoan, ugaldu eta hil egiten dira, hidrozo hauek. Baina badute gaitasun berezi bat. Marmoken bizitza aroan daudenean, atzera egin eta polipoen aroa berreskuratu dezakete. Beraz, nolabait ere esan liteke nahi dutenean, zahar bihurtu bitezkela eta nahi dutenean gazte, ez? Wow. Ulertzen saiatzen ari naiz, Nik goizan ulertu irakurri dudanean txioari hau, ez dakitrenean norbait parean zegoenak edo harrituko zezarpoia jartzen ez. Ez nuen siniste, ez dakit, nuen barneratzen edo ez nuen ulertzen zearen itzen irakurtzen eta baina, ikusten dugunez, esan duguna nahi dutenean gazte eta nahi dutenean zar. Ja. Izateko gaitasuna edo badute. Gaitasun hori gustatzen zaite, agian betirako bizitzarena baino kontu interesgarriagoa da. Baina interruptori txikiua bezala, Txik-txak. Gaur gazte. Gaur zar. Noski. Dena aldatzen balin bada? Wow. Hau da, lehen aipatu dugun bezala, esperientzia maila eta ikasitakoa aldatzen balin bada? Bai, baina, Baina, orduan ezinak egoatuko, zure bizitzaz, ez? Esan edet, egun bakoitza berria izango litzake. Ez bada esperientzia gordetzen edo, ez? Ez dakit, ez dakit. Jarrai zala Julenek, baina gu bion artean ez dakit zera ingo dugun. Dirudinez gainera hori etengabe egin dezakete. Esan dugun bezala, nahi dutenean zar eta nahi dutenean gazte, eta horrela lortzen dute, hilezkortasun hori. Beraz, hainbat zientzialariren usten arabera, gaitasun horren oinarri horiek ezagutzean dago gakoa, hau da. Oinarri horiek ezagutu ezkero, errepilekia ditzakezu, eta... Hori da. Eta zientzialari horiek usten dutenaren arabera, oinarri horiek ezagututa, gure onerako erabili ditzakegula uste dute. Eta hori posible da? Ez dakit, baina badirudi ez, dena eginda dagoela bezala, eta hortxe daukagula ez, hilezkortasunaren aukera hori hortxe daukagula ez, nahi duenak hartu edo nahi duenak uz dezan. Baina Juan Ignacio Pérez Iglesias bera ere zientzia gizona da, eta berak ez du uste, bere iritziaren arabera ez du uste hori bide emankorra denik. Bere hitzen arabera, bada aukera hobeak eskaini ditzaken, beste bide edo beste modu bat. Eta zein da bide hori? Entzun. Sagu zahar baten zirkulazio sistema eta sagu gazte batenak kirurgikoki batzen direnean, zaharraren zartzearen seinaleak desagertu egiten dira zenbait organotan. Baina, esan. Ez dakit galdera, egintzuk galdera.
Ez. Osa, neria da, ez da transplante bat egiten diola. Da, osa, bai, baina esan ez diola aldatzen adibitz urdaia, ez dakit bakaten. Zirkulazio sistema aipatzen da hemen. Osa, odol transfusio bat edo izango da. Baina, xagu zaharra, xagu heldua, Xagu heldua ulertzen du nik. Edo xagu zarra. Ja, klar. Wow. Idatzita zegoenaren modura. Xagu zarrekin. Xagu heldu bat. Heldu, bale. Xagu zarrekin badakizu, ez notatu zen azkeneko aldean. Zintzi aldetik. Bai, hori da. Badazpada, Haze bi urte, Juri. Bale, xagu helduak. Bai. Eta jarraian azalpen zientifiko gehiago eta izen bereziak, arraroak. Hori, gustatzen zegoen. Nik irakurri egingo ditut, kontatu egingo ditut. Gero, ulertzen ditugun edo, hori beste gauza bat izango da. Atera honea, biologia kaiere. Enbor zeluren jarduera eraetzen duen GDF-11 izeneko proteina aurkitu zuten duela zenbait urte. Xagu gazteengan altua da faktore horren kontzentrazioa. Aldiz, baxua zaharrengan. Zahartzerakoan jetxi egiten baita. GDF-11 enbor zelula, muskulu, entzefalo eta bihotz zelula helduak bihurtzea sustatzen du. Medikuntza birsortzailearen arloan lanean dauden zientzialari ikuste dute, proteina hori kaltetutako organoak berreskuratzeko erabili daitekeela. Baina kontua ez da horra maitzen. Izan ere, antzeko ondorioak dituzte xagu zahar eta gazten zirkulazio sistemak batzeak eta GDF-11 proteina hori xagu zaharrei txertatzeak. Zahartzearen hainbat zantzuk atzera egiten dute. Beraz, hortik abiatuta, hainbat ikertzaile uste dute gaztetze eraginak ere izan ditzakeela proteina horrek. Eta Perez Iglesiasen arabera, gakoa hemen dago, GDF-11 proteina honetan. Gakoa hori dago, baina Perez Iglesiasek oraindik ere berak, ez dakit, mesfidantza puntu batero agertzen du. Izan ere, bere txioak hitzezitze irakurriko dute, bere txio bat. Unapistim jakintxuak, bere garaiko aspaldiko jakintxuren bat izango zen, ilezkortasunaren sekretua itxaso ondoan zegoela, esan omen zion Gilgamesh, duela 4.000 urte. Baina GDF-11ak gaztetze eraginik izango balu, guk gure gandik asko zurbilago dauden xaguetan egongo litzatekela dio, ipatu dugu, xaguen zirkulazio sistema hori eraldatuta, gaztetzea lortuko litzatekela. Dena den Perez Iglesiasek, oraindik ez du konfidantza gehiegi erakusten, mesfidantza puntu bat erakusten du. Beraz, nik uste dut, hain bistakoa edo hain evidentea balitzez, zartzeari usteko bideak hain eskura ditugula edo, norbaitek negozio egite utxagatik bakarrik, dagoeneko martxan jarri zituela prozesu eta proba eta dena delako guztiek eta bai. Nolabait ere teoria bat edo badagoela dirudi, lortu litekeela edo zertan oinarriturik badagoela, baina zientzialariek oraindik ere mesfidantza puntu batekin begiratzen badiote, ez dakit nik, Neri beldur pixka bat ematen dit teoria edo proba edo dena delako honek, ze gizakia ezagututa eta gizakiaren egozentrismoa ezagututa eta desioak egi bihurtzearen borroka horren atzean dagoen guzti horrek, klaro, xagu heldu bati, xagu gazte baten hori ez, proteinakin eta horrekin egin lortu badira edo ikusten dia zantzuak odenelakoa, gizakiengan probatuko baluten noiz bait, xaguarenak eta ez baluke probatuko, agian hasiko dira probatzen gizaki gazteekin. Zenet, igual, umen proteina ezakitze harten. Mesedez, ez gaitezen iritsi horretara, milezkortasuna lortzeko, behintzat, mesedez. Osea, eske beldurra mateit, benetan. Pentsatzen ari zen, ilezkortasuna beti erekoaren sinonimoa dela, ez? Eternitateren sinonimoa dela. Eta zinemagile ospetsu batek, eta izen ez dut aipatuko ze kantzelatuta dago, baina zinemagile ospetsu batek esan zen
Eta esaldiak grazia egiten dit dela eternitatea oso aspergarria da, bereziki bigarren erditik aurrera. Hori izan zuen? Bai. Ez dut ulertzen. A ber, eternitatea ezin dezu zatikatu. Beraz, ez dauka zentzurik bigarren zatik. Baina ez esaten zuen benetan edo txantxa bat egin nahian. Maia, txistea zan. Vale, ez barkatu, nire inteligentzia ez da iristen. Bale, musika joko dizut. Bai, hori da. Eta 5 minutu lagunik gabe, bale? Beraz, zientzialariak horretan ari dira, eta, bueno, pentsatzen dut, interesgarria dela ez soilik hilezkortasunerako, gero gaixotasunak ez dakit sendatzeko eta ez dakit bizikalitatea luzatzeko balio duela horrelako ikerketak batek, baina nik uste dut hemen bigarren kafean Julen Amaia ados gaude hiruok, ez da? Ez dugu betirako bizi nahi, ez da? Nik ez. Julen, zuk? Ez. Oaingoz ez. Gero ikusiko dut. Niri honetan guztian atzera egin didana izan da hori, ez? Ja da ez hartze hutsa edo ja gaztetu egin nahi dugula eta betiko bizi nahi izate hori eta ez dakit niri horrek atzera egiten dit edo bai. Ez? Ados nago. Usted
Ba, eskerrik asko gai interesgarri hau plazaratzeagatik, Julen, baina aurrera egin behar dugu umeak bezala jolasean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizoe, nik lehenago negar pixka bat egin dizuet. Egunean behin aste hontan amaituko delako. Bai. Gaur delako takateklari gabeko lehen astelena. Baina amaiak esan dit oraintxe? Baduela sendagaia, niretzat. Badugula jolas berri bat, euskeraz. Bai, Talaios kooperatibak berriro ere. Gaur goitzean harritu gaitu, edo sorpresatxo bat oparitu digu. Eta zer da sorpresatxo hau? Wikitrivia. Eta zer da Wikitrivia? Da jolas berri bat, joku berri bat, online dena, aurrekoak bezala, eta egiten ditu, Wikipedia eta Wikidata erabiltzen ditu, eta kokatu behar ditugu gertakizun batzuk, denbora lerro batean. Eta besteak bezala, JTC egunero egiten denbora lerro bat, kasu honetan. Egin nahi duzue saiakera bat? Nik jolastu dut ja. Beraz, eta egunero, hau da, Wordle bezala, hitza egunero berdina dela? Gaurko txartelak zuretzat eta niretzat txartel berdinak dira? Ez esan nuke badagola denbora guzti. Nahi adina jolastu liteke, bai. Nik probak egin ditut eta nola baitere etiketa batzuk edo txartel batzuk bezala agertzen doaz, eta zu kronologikoki ordenatzen joan behar duzu. Eta nola baitere, 3 akats egin ditzakezu. Hori da. 3 akatsak egiten dituzunean, aria amaitzen da, eta zenbat etiketa jarri dituzunaren, zenbateko ateratzen zaizu, eta momentuan bertan, berriz ere jolastu nahi baduzu aukera. Saiakera egingo dugu, agian guri ateratzen zaigun txartel txoren bat, gure entzule bati aterako zaio aurrerago, eta pista bat emango diogu. Beraz, hemen ikusten duzu, streamingetik jarraitzen gaitu zen entzuleek behintzat, ikusiko dute, hemen ikusten dela, ez da oso handian ikusten, baina hementxe dago Julenek aipatu duen lerroa, eta hemen lehenengo txartela. Badaukagu, jokuak berak lehenengo ematen dizu, eta horren arabera kokatu behar dituzu. Hori da, bat agertu egiten da, referentzia bezala, eta hortik aurrera joan behar duzu. Adibidez, kasu honetan irratitik entzuten ari direnenentzat. Lehenengo txartela jarri dugu, Añana Arabako udalerria, Gatzaga dagon, Gatzaga? Ui ama, Gatzaga dira, no? Bai. Ui ama, ezakitze bat. Eta jartzen dugu, 1140 urtean, sortu zela izango da. Eta orain dakagu hemen ondoan, beste txarteltxo bat, dela ematen digutenak, dela rugby taldea noiz sortu zen, Leicesterrekoa da. Irakurri dut ez dut ikusten. Leicester Tigers, rugby taldea noiz sortu zen. Nik uste dut hemen ez dagoela zalantzarik ez, Leicester Tiger berriagoa izango da. Espero dut baietz. Gazteagoa gintzat. Bestela oso aspaldiko dira. Beraz hemen kokatuko dugu. Kokatu egin behar dira bata bestaren ondoan, eta begira asmatu dugu Leicester Tigers rugby taldea 1880an sortu zutelako. Baina hementxe zailtzen zaigu kontua. Eduardo Aitorlea, Ingalaterrako errege anglosaxoia, noiz hiltzen. Hemen... Parrik ez egin, nik ez dakit. Hemen begiratu behar da hil edo jaio jartzen duen, ze batzuetan trampatxoak hemen Talaiosekoak ez dira oso jatorrak, hemen trampatxoak hartzen dizkigute, eta kasu honetan noiz hiltzen Eduardo Aitorlea. Zuek badakizue? Ni naiz monarkiaren aldekoa, beraz inoiz ez jakin gehiagi, beraz zuet erantzuten hau. Begira, arkakuso idazten ari da, eta oraintxe deskurritu omendu jokoa eta asko gustatu zaio. Egia esan guai dago, eta holako jokoek pikatze zaituzte ondokoekin, eta lehen egunean beinekin esaten genuen bezala, lagunekin dakazun pikori, guai dago. Eta asko ikastezu, bide batez, noski?
Erkakusok dio jartzeko lehenago. Jarriko dugula lehen txartel bezala. Vale. Arkakusok badaki, anderinoa da. Arkakuso hori jaramon egin behar diogu. Hori egia da. Vale, beraz jarriko dugu Eduardo Aitorlea Añanaren aurretik. Oso ondo, eskerrik asko Arkakuso 1076 urtean hiltzen gure Eduardo. Bueno, gure ez da, baina gaurkoan bai. Urrengoa, Hilma Af Clint artista. Eta zer galdetzen digute, ea noiz jaio edo noiz hiltzen? Jaio, kasu honetan jaio. Margoleri suediarra da. Nizet hemen trampak egiten dituztela. Nik badakit 19. mendekoa dela. Vale. Hori behintzat esango dut. Baina 19. mendekoa dugu Leicester Tigers errugbi taldea. Baina 19. mendekoa balin bada, Leicester 1880ko hamarkadakoa omen da, edo gurtekoa da. Beraz, margolaria mende horretakoa baldin bada, asumi dezakegu jaio 80 bino lehenago entzela. Ez? Bueno, igual ez. Zen bizi esperantza 30 urtekoa baldin bazen garai horretan agian ez. Gure irakasleak herrieta egin dit. Gure irakasle Arkakusok herrieta egin dit, beraz... Anderinoa ez dela, ez? Bai, estanderinoa irakaslea da barkatu. Arrazoi guztia duzu Arkakuso, beraz, nik Amaia, bai, zuk esan duzunarekin bat egiten dut. Aha. Eta jarriko dugu, Leicester Tigersen aurretik. Eta asmatu dugu berriro, 1862an jaio zelako. Zuek, hau, idatzi, nonbaitze, agian berriro agertuko zaizu ez bai. Google Chrome, web arakatzailean, nabigatzailean, noiz sortu zuten. Azkena. Bai, hau nahiko berria dugu. Bai, ze Google 1988koa dela esango nuke, beraz, hau 2008, imaginatu. Google azkenekoa jartzen duen mentxatean, bai, hori guk ere badakigu, hori... Hainbesteraino ematen digu. Bai. Ameriketako estatu batuetako independentzia aldarrikapena. Independentzia aldarrikapena hau. Wow. Arkakusok dio 3. jartzeko. Galderekurra egiten du gero. 3. Izan daiteke 3. Claro, eske hor dago kriston tartea. 1140 urtetik 1862 urtera goaz. Nik gozat esan behar dizuet. Badakizu. Aurrekoan, Idoia Davila Uzkudunek esan zuen, badagoela hor pelikula bat Nicolas Cagena berari asko gustatzen zitzaiona gaztetan edo. Bueno, agian oraindik gustoko du hori ez dakit. Pelikula horretan Nicolas Cagek laportu egiten du Ameriketako estatu batuetako independentzia aldarrikapena. Eta nik aitortu behar dizut pelikula hori ere askotan ikusi dela. Beraz, badakit independentzia aldarrikapen hau 1700 piko urtekoa dela. Beraz, hor... Beraz, Arkakusok arrazoi... Arkakusok arrazoi beste behin ere... 1775. Hauxe duzue, Talaios kooperatibak eskaini digun denbora pasa berria. Ontara jolasteko Amaia, wikitrivia.talaios.com. Bertan sartu eta listo, ezta? Ez duzu izenik eman behar? Ez. Hau da, sartu eta jolastu eta ondo pasa. Eta bueno, badaukagu beste euskaratutako... Ze, bueno, esan behar da, joku hau ustez existitzen zen beste modu batean edo. Beste hizkuntza batean egin. Orduan, hau egokitu da euskarara, itzuli da, eta erki. Deskurritu dugu, haizu, adituak garela. Bai. Jolas honetan. Eta... Gure entzuleak ere badiela. Bai, gure entzulei esker batzuk esmatu ditugula. Beraz... jarraituko dugu honekin beste egun batean, edo gure aisialdian. Ze orain aurrera jarraitu behar dugu. Baina bitartean entzungari. Naizenean loratzeko ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan.
Denak gara top, dio Arkakusok. Bai. Ados gaude. Gure entzulek top dira, gu top gara, eta gure gonbidatuak zer esanik ez. Eta horrengo gonbidatua prest dugu dagoeneko. Elena Ruiz de Azua hemen dugu gurekin hitz egiteko proiektu interesgarri baten inguruan. Mundua nahastuta dabil azken aldian edo hori dirudigu guri. Pandemiaz geroztik zoritxarrak bata bestearen atzetik iritsi direla mundura. Baina kontzientzia pixka bat hartuz gero pandemia baino lehenago nahiko nahastuta zegoen mundua dagoeneko eta hori jakin beharko genuke. Zaliak ikusten ditu nire erraietan bazkatzen. Normaltasunera itzuli, normaltasun berria. Azken aldian askotan entzun ditugu horrelakoak, baina benetan pentsatu aldugu zein den normaltasun hori. Ziur aski ezin genezake azaldu urte guztiko programekin ere zer dagoen gaizki edo egon den beti mundu honetan. Gaur errealitate horietako bat ekarriko dugu gurera, normaltasun berrian, lehengo normaltasunean eta azken 2 urte hauetan existitu eta existitzen jarraitu duen horietako bat izango da. Amapola zerai bat daukat barrenean. Amapolek baretu itxan daute. ACNURren arabera, 2020 urte bukaeran, 82,4 milioi pertsona ziren gatazka, violentzia, giza eskubideen urratze eta beste hainbat arrazoiengatik euren herrialdetatik kanpo bizitzen ari zirenak. Errefuxiatuak mundu osoan zehar ari dira etengabe bizimodu berri baten bila, egoera txar batetik ateratzeko bide okerragoak aurkitzen dituzte eta hori da beraien errealitatea. Zaporeak proiektua 2011 urtetik ari da gure betiko normaltasunean ere baztertutako errealitate hau aldatzeko lanean. Agian, proiektuaren barruan izan dituzten ekimenetan oihartzun gehiena izan duena Lesbosen egiten duten lana izango da. Baina egiten duten lan guztia batez ere gogorragoa izan da azken 2 urtek ekarri dituzten nahasteetan. Baina hau guztia hobeto kontatuko digu Elena Ruiz de Azua Oiaregik, Zaporeak elkarteko kideak. Ongi etorri, Elena? Arratsaldeon. Bueno, Zaporeak egon zen gurean duela ja demora dexente 2020ko abenduan. Abenduan izan zen, bai? Bai, beraz, bigarren kafea hartu dugu, modu telematikoan. 2020ko abenduan edo 2021ko abenduan izan zen? 2021, bai? 2021ko abenduan, markatu. 2022an bizi gara dagoeneko. Bai. Eta hoxe, hasi gea 2021an, seguro? Bai. Ez dakit pa. Hori ez da garrantzitsuena, beraz jarraituko du. Barkatu. Eta hala ere pasada demoratxo bat, baina Euskal Herrian norbaitek ez badu ezagutzen oraindik Zaporeak, ez dela uste, egiten duten lana nahiko ezaguna delako, baina koka gaitezen pixka bat eta koka dezagun gure entzuten naiz egun pertsona oro. Kontai ezaguzu, pixka bat badakit zaila izango dela hainbeste urte laburtzea, baina zer da Zaporeak, nondik dator elkarte hau? Zaporeak, 2016an gutxi gora bera sortu zen, justu momentu hortan aizan edo berrietan genekan ez, telebistetan, egunkarietan tala genekan justu, refuxiatuen krisi garrantzitsua o importante da, tala, ilanen umearen argazkiak, eta Greziara iristen ziela pertsonak, momentu hortan, Donostin zeuden lagun batzuk ikusitzuten gauza hauek, eta zeo zer egin izan zuten, orduan horraz izan Txioseko uhartean, dela baitare Greziako uarte bat, dagoela 7 kilometrotara gutxi gora bera Turkira, eta orduan horraz izan, gure proiektua bere zen, Euskal Herrian oso
gastronomikoki kultura polita edo handia dago, orduan pixkat hortan zan, eta oraintxe bertan baita ere proiektua ez den, hoxe. Grezian jotia, errefuxiatuak etortzen zienean txalupan, ez zekatela ez errez jateko, orduan guk ematen genion pixkat elikadura hori, eta azkenean, hori 2006 egin zan, 7 urte gutxi gora pasadia, orduan pixkat emergentzia hau izan zen puntu hortan ez, baina gero emergentzia hau kronifikatzen junein da, orduan baita ere, pixkat proiektua adaptatzen jungea, baina hoxe, azkenean 7 urte daramatzagu, egunero, elikadura duin bat edo otordu duin bat ematen, hoxe, Grezian dauden pertsona errefuxiatuei. Izan ere, aipatu ditugu Txios eta Lesbos, baina, egontzarete Atenasen ere, Patrasen ere, nik irakurri dut nun bait, eta, nire lagun batek kontatu zian, horregatik nekien eta horregatik bilatu dut, guk ustet ondo esango detela, saiatuko naiz behintzat, gukron ere egontzela proiekturen bat Etiopian, Angel Olaranen, aita Angel Olaranaren misioan laguntzen egon zela talde hori, Donostian sortu zen lagun talde hori, ez dakit hori horrela izan zen zehazki, zuk zuzenduko diazu. Bai, hori da, baina hori hasiera, osea, Zaporeak elkartea berez da como oraingo proiektua, ez? Gero egia da, leno, Angel Olaranekin zegoen Etiopia Utopia eta proiektu hori, proiektu ez, elkartea edo asozizio hori existitzen da, eta orduan hor zan Tigraien dela regio bat, ez, Etiopiako regio bat, justu oraintxe bertan daudela oso gatazka zaila batian edo, justo proiektua baita ere hor zegoen, baina, Zaporeko pertsonak barruan zeiren, baina ez zan bere Zaporeko proiektua. Osea, pertsonako zeuden, eta azkenean pixkat ideologia edo proiektua bat egiten zenuten edo. Nahiko berdina zen, baina, Zaporeak egiten duna orain da, hoxe, sukaldatzea tala, tenkambio Etiopiakoa zan Angel Olaran dazka oso proiektu interesgarri bat daka, herri batzuetan, dazka ez dia orfanatok, baina baizik eta herri bertan familia juten dira huerfano horiek baitare kriatzen tala, orduan hor egin zuten ikastola bat, eta gauza hauek orduan pertsona berdinak gea, gutxi gara bera, baina proiektu nahiko desberdinak dira. Bai, esan. Galetu nahi nizun, Elena, 6 hilabetetarako jaio zen proiektu batek 6 urte egiten dituenean, zer da sentitzen duzuena? Nik uste bi gauz desberdintatzen ditugula, ez? Azkenean, lehenik eta behin poza, azkenean, polita da 6-7 urte hauek jarraitzen dugu, Euskal Gizartea laguntzen gaitulako eta indarra ematen digulako. Orduan hori oso alde polita eta indarra asko ematen digu, ez? Baina baita ere tristea da, edo, ez dakit, ez da hona, azkenean 6 edo 7 urte hauek gu gaude inork ez dagolako gu egiten duguna egiten edo konpontzen edo pixkate hor zehoz egiten ez, orduan guaz eginean 6 hilabeterako emergentzia zalako pentsatzen zehozer gertatuko zela edo zehozer konponduko zela, noiz denka ez, gauza da, errealitatea orain bertan da, 2006an hasi ginela, 2022an gaude eta ez da zer ezala, orduan, pena edo frustrantea da, baina baita ere, polita azkenean, gizartea indarra asko ematen digu eta 7 urte mantentzea lan hau egiten, ostras, baita ere ez dakite oso aberasgarria da guretzat, ez? Izan ere, egunero 2000 otordu kozinatzen dituzte Zaporeakiko bolondresek eta kideek, bertan Lesbosen daudenek, bertan dauden kanpamentuetan bizi diren errefuxiatuentzat. Egia da, Goiurik esan du 6 hilabetetarako joan zineten edo oizen zuen asmoa eta bertan geratu zarete eta bertan jarraitzen duzue lanean. Baina egia da, eta
eta hau esan beharra dago, azken 2-3 urteak gogorak izan direla, noski pandemiak mundu guztian eragin du. Beraz, bertatik nola bizi izan da pandemia, nola nola eragin du beraiengan eta bueno, zuen lanean noski. Bai, Grezian, hasieran, claro, gure lana edo bolondresekin da, ez? Orduan, gure sukaldean, hilabetero junta etortzen dira Euskal Bolondresak, orduan, claro, pandemian ezin genuen hori egin. Orduan, hor eskerrak eman behar dugu, eta ia lan oso egin zuten, hor gelituzean bolondres berdinak, eta gero sukaldean dazkagun pertsona errefuxiatuak, gurekin lan egiten dute. Orduan, beraiek izan zean egunero, funtzionak ateratzen aurrera lana. Orduan, hoi super garrantzitsua da. Eta gero, beraiei, bai, errefuxiatu kanpoetan nola izan zen COVID eta pandemia, imaginatu ez azkenean, beraiek daramatzate urte asko ez konfinituta, baina, bueno, errefuxiatu kanpoak kartzelatzekoak dira, ez, orduan, beraiek jazekaten restriktio hori eta ezin zian libres mugitu, orduan, karo, konfinamentua izan zen, como doble konfinamentu beraien zatez azkenean, ez zekaten, askatasun hori mugitzeko, eta imaginatu, kanpu batian, ez, COVID izatea edo positibo izatea zen beste konfinamentu bat kanpu hortan jazaudera pixkat konfinauta, eta ez dakazu bez medikua, ez da pastillari, en plan, medizinarik edo orduan, karo, imaginatu zen nolako egoera, ez? Azkenean, COVID-arekin super garrantzitsua zen garbiak, eskuak garbitzea eta higiene hori, eta ez dakate higiene ona izateko aukerarik ez edo baldintzarik ez dakatelako komun arruntak edo urberoa edo gauza hauek, orduan, imaginatu zen nolako egoera izan ziren, 2 urte edo, bueno, konfinamentu potentia 5 hilabete izan ziren ez, baina, bueno, COVID-ko egoera 2 urte izan dira, eta gero imaginatu, COVID-arekin oso aitzaki interesgarri izan da, Greziako estatuarentzat edo, baldintza gehiago jartzeko askatasun hori ez emateko pertsonei azkenean, eza kartzela, baina, bueno, dakate baiak eta hola sarreretan eta iteretan eta poliziak zeuden, eta ez zuten uzten ateratzen, orduan nalia da. Nobody's watching Might take it home Might make out Eta, bueno, ez duk esan dezu, ez? Pandemia izan zen egoera perfektua, beste urte guztietan zehar noski zuek eta noski refuxiatuen aldeko mugimendu eta elkarte guztiek, gobernuz kanpoko erakunde guztiek, salatu dutena, ez? Ze baliabide politiko gutxi dauden, ze gutxi hitz egiten den eta regulatzen den egoera hau eta jende hauen bizitza, ez? Pandemiak horretan ere eragindu hau da, gobernuek gero eta kasu gutxiago edo ez dakit nola esan, kemen gutxiago eskaini diote beraien egoerari. Bai, azkenean gauza asko gertatzen dira. Pandemia itzaki oso ona izan da, soilik pandemia eta hitz egiteko, ez? Azkenean Grezian edo, bueno, leku askotan, ez, gerrak eta gatazkak daude, eta justu hementxe Europan bertan, hemen gure ondoan Mediterranean, edo, bueno, Espainian, ez, gure hegoaldean, Melilla eta leku hauetan, kriston egoerak daude, itzulkera beroak tola, eta soilik COVID-ari buruz hitz egiten gainun, ez? Orduan, gauza hauek, pentsatu egiten gaitu, ez? Zenolako gizartea, edo, bueno, edo baitare edabidek tola dazkagurez, soilik, gai hauek hitz egiten ditugu, eta ez dugu jartzen mai aurrean edo mai gainean ez, gauek baitare dazkagula, ez dakizen bat urteia arrastratzen, eta jarraitzen diela oso garantzizaten azkenean pertsoni buruz ez egiten ari geha, eta pertsonen bizitzak, eta beraien, ez dakit, esperientzia eta situazioa, bueno, egoera. Eta horren aurrean, lehen aipatu duzuna, Euskal gizartearen laguntza eta elkarlanaz datuak hor daude. 120.000 zapata duela hilabete batzuk Greziara bidaltzeko. Hori izugarria izan zen, argazkiak behintzat izugarriak ziren Martuteneko
lonjan, zapata guztiak hor jasota bidaltzeko prest, hori ere lortu zenuten. Bai, gu beti esaten dugu, gure bolondresak diaia zaporeaken arima, azkenean beraiek gabe gure proiektua ezingo luke funtzionatu, bai Grezian dauderako gurekin sukaldatzen, baita gero hemen Euskal Herrian, bai hoize, elikaduren bilketak egiten ditugunean, beraiek dia laguntzen gaituztenak elikadurak hartzen edo gordetzen tantolatzen, baita ere gero beste pertsonak ematen dituztenak ez, adibidez hoize, horientakoekin izan zen kriston lokura bat, ez genuen espero hainbesteko elkartasen, edo ez dakit, esan dezu ez, 100,000, una barbaridad, ez dakizten bat kontainer izan genituen, Greziara bidali ditugu pare bat, Bosniara baita ere, Siriara, Atenas, Les, oso polita da ez, azkenean gu asko eskertzen dugu gizartea, behintzat, beti pentsa dugu, eta gero hor Grezian gaudenean beti esaten dugu berdina. Egia da, instituzioak, politikoariak edo estatuak eta hola, azten nahi diela eta pixkat invisibilizatzen ari diela egoera hau eta pertsonen egoera eta bizitza, baina gero gizartea beste erantzun bat ematen ari da. Adibidez, oinetakoekin oso erantzun polita da, eta azkenean gu nahi duguna da, honekin baita ere indarra ematea ez, eta indarra bidaltzea hor Grezian edo beste estatuetan dauden pertsonai gelduta eta burokrazia hortan pixkat galduta, indarra hau baita ere sentitzea eta esatea aizuek. Gizartea ez daituztea aztek, zuekin gaude. Eta adibidez, pandemiaren aitzakia aipatu dugu, azkenean zuk esan dezuna, gure edabideen, gure politikaren agendan lehen puntuak eta guztiak akaparatzen zituen, guztiak hartzen zituen. Pandemiak adibidez orain ere, Ukrainako gerrarekin antzeko zerbait gertatzen ari da, eta Ukrainako gerrak ere eragin du, jende askok ihes egin behar izatea, eta hemen ere refuxiatuekin berriro ere gatazka bat sortzen ari da. Zuek zaporeak elkartetik edo hausnartu duzue honen inguruan, edo pentsatu duzue zerbait honen inguruan? Bai, azkenean egoera hau pixkat ikuskitzen du pixkat zenolako instituzio arrasistak edo sistema arrasista batean bizi gehan ez, soilik ikusi dugulako bideo asko esatenea, eske hauek gu bezalakoak dira, txuriak eta arrulloak edo begi urdinekin hau gertatzen da, baina ez soilik gizartean, hau gertatzen da instituzioak edo sistemak edo uzten dulako, orduan, egia da Ukrainiako egoera oso larria dela eta zeozerin berdela, noski baietz, baina ezin geha soilik hortan begira hoi azkenean, egoera hori nondik dator ez? Zergatik ari dira pertsona hauek ihes egiten, bai Ukrainian, bai Afganistanen, bai Kongon, zergatik ari dira pertsona hauek ihes egiten, guk occidental bezala, dakagu deuda historiko oso handia, herri hauek, orduan baita ere pixkat honi buruz, ez dakit pentsatu behar dugu ez, edo baita baita ere, azkenean, ezin dugu soilik orain Ukraina modan dagolako Ukrainiarekin egon, eta Ukraina begira eta soilik hori azkenean, bai da, namatzagu ja hilabete bat Ukrainekin, eta oraindik daude erabidetan, baina konturatu geha, gerozta gutxigo hitz egiten geha honi buruz, ez, eta oso polita da, hoxe, gizarte eman duen erantzuna, benetan kriston polita da, eta arregon bargea honi buruz, ez, eta hortaz, noski baiet, baina gero hausnarketa egin behar dugu, hilabete bat pasada, jendea berdin dago, indarra berdinarekin dago laguntzen edo pentsatzen edo informazioa bilatzen. Ukrainekin bai, duela udaran justu Afganistanen egoera izan zen, talibanak sartu ziela, hor momentu hortan Twitter, jende guztia zen, super esperientzia asko buruz, eta adituak ziren, orain, ze pertsena idut dia Afganistani buruz, emakui buruz, eta gauzadek orduan, ezin dugu utzi ez, soilik, momentu hortan izatea, eta jende guztia horri buruz izaitea momentu hortan. Egoera hauek, gero kronifikatzen dira eta jarraitzen dira hilabetero, ez? Orduan baita ere pixkat horrekin hausnarketa egin behar dugu eta jarraitu soilik tendentzia dela eta hashtag bat jarri eta listo. Berez gauzak horrela ezin dira konpondu ez da aldatu. Egia esan, zemezu indartsua, azken hau, nik uste bat gatuzela guztiz, eta espero dugu gizartea erantzun onak edo erantzun politak ematen jarraitzea,
baina bueno, beti ere kontziente izan da, ez dagoela gure esku bakarrik laguntza hau, baizik eta sistema bera ere pixka bat behintzat aldatu beharko genukeela. Baina, bueno, badakizue, sartu Zaporeaken webgunean bertan egin dituzten proiektu guztiak, egiten ari direnak, Lesbosen jarraitzen dutenak, bertara joaten diren voluntarioekin, baita hemengo lana egiten duten voluntarioekin, hori ere garrantzitsua baita. Baina, mila esker zuri, Elena, gurekin tartetxo hau egoteagatik eta berriro gure belarrietara ekartzeagatik gai hau ezin duguna inoiz burutik kendu edo ez genukena behar. Así que ez dakitzuk beste zerbait esan nahi duzun, edo? Soilik baita ere zuei mila eskerrak eman ezkenean, plataforma hau baita ere laguntzen gaitu, egoera honi buruz hitz egitea eta pixkat, irrati hau entzuten duten pertsona, pixkat momentu hortan, entzuten dute, kontzientzia hartzen dute, eta baita ere, hau garrantzitsua da, azkenean gero, kaina bat hartzen baldin batzuko adriekin, eta pixkat honi buruz egiten duzu, gerozta jende gehiago honi buruz egiten du, eta gerozta kontzientzia handiago izango dugu gizarte bezala, orduan, politikariak azkenean zeo zein barko dute honi buruz, hasi que baita ere bazuei eskerrak eman, ekartzeagatik edo. Nahi duzuen arte, gu hemen izango gara. Mila esker, Elena, eta hurrengora arte. Zuei mila esker, ondo izan. Eskerrik asko. So hard. It's not always easy and sometimes deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Eta Jack Johnsonen abestionek dioen bezala bizitza askoz politagoa da elkarrekin gaudenean, baina guk agur esan behar dizuegu arratsaldeko 6ak gainean ditugulako eta gure lankideei bidea utzi behar diegulako. Baina oso gustora egon gara baietza Maia eta Julen. Oso. Astelena izateko oso gustora, Ui! Astelena izateko. Astelena dugulako, batzuk. Hori ere egia da. Puntu bat, behintzat. Bueno, onartuko dizugu. And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone. Bihar hemen egongo gara, arratsaldeko 4etan egunero bezala, bigarren kafea zuekin hartzeko prest beraz ezaztu. Naiz irratian, arratsaldeko 4etan, bigarren kafea. Dreams might find their way into my day-to-day scene. I'd be under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Not so many things we got to do, or places we got to be. We'll sit beneath the mango tree now. Yeah, it's always better when we're together. Keep calm and bigarren kafea.